Gaurkoan eguzkiza eskolara hurbildu gara eta kamera aurrean Aia Bensat eta Oier Burgetea dauzkagu gurekin datozen minutuetan gazte korrikaren inguruan hitz egiteko eta elkarrizketaren bitartez jakin nahi dugu prestaketak nolakoak izan diren. Beraz, lehenik eta behin elkarrizketarekin hasteko bikote konta idazue. Behin korrika gaztea igarota, bazte balorazio egiten duzue zuek antolatutako ekitaldi honetaz. Nire iritziz, duela 2 urte izan zen, ez zen korrika oso polita izan, porque eskolan egin genuen eta bakarrik izan zen buelta patioan. Eta ez zen, sin más, zegoen ondo, baina hobeto izango zuen kanpoan egitea, eta bakarrik patioan hasi ginen bueltak ematen, eta gainera ez denak ez duguen parte hartu, ni adibidez ez duen parte hartu, seri ginen gradetan batzuk, eta jazta. Aurtengo orduan hobeto, ez? Bai, ez niz joan, baina gaixorik nion baina. Azkenean, askoz ere politagoa izan da, kanpoa ateratzea eta denekin hainbat ekintza egitea eta gainera korrika egin euskara bultzatzeko. Horixe da, eta konta iguzue pixka bat, zer egin zen martxoaren 14ko goiz horretan, zer antolatu zenuten? Lehenengo, egon ginen eskolan, 9:30 eta gero atera ginen, 10 eta 4:00 korrikan hasi ginen, eta San Juan plazeraino joan egin ginen, eta eskola bakoitzi tramo bat tokatu egin zion. Eta hau bukatzean egin genuen eskolan hainbat ekintza, izan zirenak plazan musika jarri zuten, eta hainbat argazki atera zituzten, eta hori, horrela egon ginen. Bale, eta konta iguzue, nola jakin zenuten pixka bat edo nola kontatu zizueten irakasleek aurten zuena izango zela gazte korrika hau antolatzeko ardura? Etorri ziren gure gelara eta esan ziguten zein nahi zuen parte hartu Eusliderra, eta bakoitzak, gela bakoitzak bozkatu zuen edo nahi zuena hartu zuen parte, eta gero Eusliderean, dena gaudenean, bakoitza zeukan lan desberdin bat egiteko. Hau dena egin genuen voluntarioki, hau da, ez eguten esan zein joan behar zen eta zein ez. Gu aukeratu genuen. Primera, eta antolaketa lanak asko izango zirela imaginatzen dut, azaldu ezazue pixka bat, nola banatu dituzue egin beharreko horiek, taldetan antolatu zareten, zintzuk izan diren ekintza egin aurretik egin beharreko lanak edo, pixka bat nolako izan da antolaketa? Talde bat zen dekorazioari buruz, eta hori, lan asko zeukaten, eta bigarren taldea zen gurea, biok gaudenean, mezuak bidaltzea, eta hori, eta hirugarren taldeak zen ekintzak prestatzen zituen taldeak, eta hori taldeetan banatu ginen, bat komunikabidea gurea, bigarrena epainketa izan zela dena polita jarri zuten euskara bultzatzeko, eta hirugarrena ekintza prestaketa hau prestatu zutena. Hori da, lan asko egin behar izan dituzuen, normalean eskolan egiten ez dituzuen lanak, eta pixka bat zer izan da zailena edo gehien kostatu zaizuena? Azkenean, pixkat dena hau oso berria delako guretzako, eta ez dugu inoiz horrelako zer egin. Orduan, igual zailena komunikabidea izan da beste irratikin eta korrika bultzatzeko erabili dugulako, baina denak zailak izan dira bere amituan. Bale, eta pixka bat konta iguzue, zer ikasi duzue ekintza honi esker edo ez dakit hori, parte hartzeari esker ezagutza berri bere ganatu zuen? Euskara gehiago hitz egin behar genuen, zen derrigorrezkoa ekintza honetan euskaz hitz egitea, bestela zuen zentzurik, eta nolaz gauden ohituta egunero euskaz hitz egitea, eta derrigorreztuta ordu horretan, niretzako izan praktikatzea euskara pixka bat. Azkenean egin dugu hau korrika gaztea, euskara ez delako bakarrik hizkuntza bat eta gure kulturaren zati bat da,
eta uste dugu oso importantea dela gure bizitzan eta ez duela importantzia askorik hartzen eta gehiago hartu beharko zuela. Bueno, eta konta iguzue, ez dakit nabaritu duzuen, orten urte berezia izan dela, zuzen ere, korrika ofiziala, Irundik atera delako, ez dakit zentzu horretan, aldaketarik nabaritu duzuen, edo benetan urte berezia zela, ikusi duzuen. Bai, azkenean gero aldaketa bat ikusi da eta asko hobetu dela. Pertsonak ere asko animatu dira, beste urteetan baino gehiago, eta izan da kriston desberdina. Primera. Eta hau guztia, kontatu behar dugu Euslider izeneko proiektu baten barnean dagoela. Konta iguzue pixka bat, ezagutzen ez dutenentzat zer da Euslider edo zer egiten duzuen proiektu honen barnean? Nik hasieran ez nekin zer zen Euslider, apuntatzen nintzen zerbait berria probatzeko. Eta nire ustez da euskara gehiago bultzatzea, gehiago ikastea euskarari buruz eta euskara historia buruz. Aika prestatutako proiektu bat da eta euskara bultzatzeko. Hau da. Bale. Eta ez dakit ikasleentzak horrelako ekintzak egitea gustatzen zaizuen, edo pixka bat eskolan normalean egiten den ekintzatik urruntzea atsegin hartzen duzuen, edo hori gustoko duzuen. Azkenean ulergarria da pertsona askoi ez gustatzea ekintza hau prestatzea, baina gero beste pertsona batzuk daude gustatzen zaiela eta ondo pasatzen dutela hau prestatzen. Bale, eta ia amaitzeko konta igutzue. Esperientzia hau eta Euslider bezalako proiektua Irunen euskararen erabilera bultzatzeko lagungarriak direla pentsatzen duzue? Bai, azkenean hau dena prestatu dugu horretako euskararen erabilera bultzatzeko eta hobekuntza egon da. Primeran, eta azkenik, laburbilduz, esperientzia gustatu zaizue, errepikatuko zenuk, edo ez dakit beste ikaslei bertan parte hartzea gomendatuko zenieketen. Bai, oso ondo, esperientzia oso ona izan zen, gainera lagunekin, beste gelako lagunekin ere egon zara, egon nahi. Eta, hasieran katxonde bat, oso ondo, bai, baina azken, geroz eta denbora pasa, korrikaren eguna, gertu zebi. Orduan, azken egunetan, pila jarri genituen benetan, baina, oso ondo izan. Esandakoarekin geldituko gara, bikote, mila esker gure galderak erantzuteagatik, eta egun ona pasa. Berdin.